Begirada zorrotz eta poetikotik sortutako pentsamendu zatiak dira aforismoak. Egunerokotasunaren azpian ezkutatzen den sakontasuna apurrez apur arakatzeko tresna. Oiane Garmendiak galderez, isilunez eta barne bidaiez bete du Apurkinak izeneko bere liburua. Oiane, hirugarren liburua, zuretzat, eta poesiatik, aforismoetara, esango dugu, zer gordetzen du liburuak? Ez naiz asko urrundu, baina bai, aforismoak bere horretan handi ditut, eta irakurleak hori ese. Aforismoak edo apurkinak aurkituko ditu bertan. Esaldi laburtsuak eta bertan idei ezberdinak. Hori da, bai, prosan idatzita daude, esaldi laburrez osatua dago, eta pensamendua aurkituko du irakurleak, poesia ere bai, eta humorea ere bai. Bai. Zeuko Oiane, literatura eta filosofia ikasketak egin dituzu. Bai. Idazlea, kolaboratzailea berrian bebai, eta irakaslea zara. Bai. Profesioz, bai. Filosofia irakaslea? Hori da, filosofia, psikologia ere bai, erakusten dut, balioetikoak, txikitxoenekin, eta badilua, filosofiak ematen dit, eta gero, afizioa, literaturak, beste placer bat ere ematen dut. Azken urtietan, hasi zara kaleratzen, eta bi liburu, poesia asko bi liburu, eta sarituak biak. Bai. Lehenbizikoa bidaia ariketak, eta Iruñeria saria jaso zuen, hemen Nafarrateneoak eta Mineko Udalak antolatzen dute lehiaketa, eta gero hurrengoa Baleazuriarekin argitaratu nuen, bi aldiz iraun, eta hori genura eman zioten Labaseta saria, Bizkaiako diputazioak ematen du, 35 azpikoen modalitokean du. Eta idatzi, barruan dagoen zer azalerazteko? Zei aldera, askotan idazten hasten gara ez dakigulako zer dagoen barruan, ez? Eta askotan anabasa hori antolatzeko hitzetara eta paperera edo pantailara eramateak laguntzen duelako. Eta gero beste askotan, kontrakoa, argi zenukan hori, aldre besteko. Ikusten dugu eta azaletik hasi eta hitz egingo dugu, barruan bere ilustrazio ezberdinak ditu, liburuak, eta baten batek egindakoak dira, eta gainera batu egingo zaigu elkarrezketara, nargoan bidatu duzu elkarrezketara. Andrea Olaitz laguna dut, eta ilustratzailea da, eta aurreko libururako irakurri eta gero ilustrazio batzuk egin zizkidan, eta esan, oraingoan zergatik ez, aurretik ez, eta irakurleak zure lana ere ikus dezake, eta gurekin motuko da hori. Idazketa ekintza higienikoa da. Noizean behin komeni da barne munduan garbiketa orokorra egitea. Oiane, Apurkinak. Definizio eta guzti. Bai, hasieran eta amaieran. Eta izenburua, beti bezala, hasieratik ez nuen, Nahiko amaiaren etorri zen, eta Apurkinak hitza esango nuke ez dugula gehiegi erabiltzen, ez? Baina denok ulertzen dugula gutxi gora bera, zer esan nahi duen, apurtuta dagoen hori, apur horiek, ogi apur horiek, hondakinak, eta barruan aurkituko duena irakurleak hori da. Apurtutako txatalak, igual liburu borobil eta oso eta narraziotik geratzen diren pasarteak, eta azkenik ere aukeratu nuen izenburu hori, ze Apurkin da hitz bat, bizirik dagoena oraindik ere Erronkari barren, Erronkari erara zerabiltzen zen, baina naiz eta euskara galdua dagoen, gaztelaniazko hizketetan mantendu da, ez? Bertako ezara? Bai. Eta ume txikiari esateko? Bai, hori da, bai, ke Apurkin ere ez, gauza txikitxoa, eta baita ere esaten zaie zapaburuei. Eta hor badago zu ideia politia, ze txikia direnak, zapaburuak, hor prozesu badago, ez? Denbora bat behar da, izango den hori, zeratzeko. Eta nahiko nuke hor barruko, txatal horiek,
esaldi horiek izan dezaten jarraipena irakurtzerakoan edo... Liburu bat izango dabe, bai. Oian esan dugu poesia kaleratuta, bi poesia liburu, eta orain apurkinak ezberdinak diren arren, baina asko daramate norberarenetik be, bai. Jolaserako eta bestelako formatu baten hau, baina norbera biluzten dabe, bai. Idaztean, liburu baten ze gordetzen du? Dinot, idazleek badalako zeuen zatitxuet be, bai. Bai, idazleena eta ingurukoena. Lapurrak baitira idazleak. Bai. Eta esango nuke, normalean, aforismo klasikoa, ez? Dakit, Larraixo Foucault eta hola famatu batzu daude, ni poetikoa beti ezkutuan egon izan da. Eta euskaraz zuhurritza ere esaten zaio, ez? Holako esaldi baieztapen menezko bat, eta ordan hor, ni poetikoa beti kanpo geratu izan da. Baina egia da, azken hamarkadetan, ni poetikoa, ez? Askoz presenteago dagoela, egunerokotasunaz blai dago liburua, eta uste dut horrek ematen diola ere beste xarma bat. Egunerokotasunak hartu du, indar hori, merezi zuen indar hori, esango dugu, eta egunerokotasuneko ekintzak eta egiten dugun guztia, baina geure sasoian kokatuta be bai, testuinguru zabalagoa ere badaukalako liburuak, eta gaur egun, eta zeure belaunaldiko, eta guztia konpartitu dezakegun, idei ez beteta dagoen liburua da be bai. Bai, esango nuke makro eta mikro maila hori duela, ez? Filosofoa naiz, filosofoa naiz ez, filosofia irakasten dut, eta ez, ideia handiak eta pomposoak eta bibotedunek esate dituztenak, eta hori izan dugu, baina badago ere bai, filosofia txiki bat, ez, gazteran esaten dena, de la gesta al gesto, eta uste du liburuan, bi hoien konbinaketa dagoela, maitasunaz mintzatzen naiz, baina maitasun txikiaz edo etxekoaz, ez, farola daude, ipurtergia daude, ferreteria dago, baina baita ere dago ezakit. Zabor organikoa, inteligentzia artifiziala, ze azkenean hauek ez dira idaz mailan sortzen. Hauek sortzen dira superrean zaudenean, dentistarenean itxoiten ari zarenean, eta asko hola datoz. Historia handi hori, istorioak. Baina historia handiak ere behar dira, apurtxu bete, irakasle izan dazu da gaztienak, behar ditugu gazte moduen bebai dana ikasten gaudenien historia handi horiek eta balio handi horiek eta nahi handi horiek gero adinak aurrera eginala ikusten zunien bidea dela, eta hori bebai hitz egiten da, azkenien eguneroko batalla horiek diela, jokatu beharrekoak, baina badauka bakoitzak berea, ezta? Bai, eta esango nuke idazten hasten zarenean, igual horren bila zoaz ez, sentimendu handiak, hitz, hanposoak eta handitasun horrek erakartzen zaitu, baina nik esango nuke, eta autore asko irakurri diot, adinean gora joan ahala, garbitu, kimatu, orraztu eta lurreratu. Autore asko, aipatzen dituzu? Bai, konpainia gustatzen zait, eta liburua idazteko, jarri nitzela aforismo liburu asko irakurtzen, ikusteko zer zegoen esana, zer ez askotan iruditzen zaigu, ideia bikaina izan dut. Eta gero konturatzen zara albokoak ere esan duela, eta esan, igual, nik niretzan neukan ideia hori jende askoren artean ere partekatzen dugu. Eta... Hori ze bolitze da? Bai. Telepatia hori? Bai, gertatu zitzaidan, azkenean enuen sartu, baina bada aforista bat eta filosofo bat, izena, ongi esaten dudan, Gibran Jalil, libaniarra, eta berak idatzi zuen, zehazka kantak kantatzen ditugu, gurasoek egin dezagun lo, eta ez umek. Eta nik justo hor txenengoen, eta berdina pentsatu dugu, 200 urteko tartearekin, milaka kilometroko distantziarekin, eta oso politia irutu zitzaidan. Nik komendatu nahi liburua Buslava Szymborskaren poema bilduma bat da, Saltaré sobre el fuego izanekoa. Szymborska izan zen 20. mendeko poeta poloniar garrantzitsuenetariko bat, eta Nobel saria irabazitako ere bai. Niri bere lanetik gehien gustatzen zaidana da duen argitasuna eta bere poema guztietan nolako hildo nagusi bat nabari daiteke benetan importantzia daukan bukaera batera heltzeko.
Eta Steinborskaren lanetik azpimarratu nahiko nukena da, nola nabarmentzen diren bere ideia politikoak bere idazkeran eta errealitateari egiten dizkion galderak. Gero ikusten da, evoluzio bat eta garapen bat bai, betiko aforismoak, azkenien zale garanok esango dut, esaldi eder bat eta horrelako sententzia bat irakurtzi, eta nontzat dalako, izan daiteke bai argigarria edo, inspiragarria, baina apurtxo bat, apurkin hauek ezberdinak dira. Poesiatik, hausnarketatik esaten gabiltzena, baina apunte bat, baten batek esan duena, nondik sortutakoek die, honelako liburu bat, oiane, suposatzen dut, denpora asko pasatzen dela, honelako liburu bat sortu arte. Aforismoena diozuna, hemen ez dago aforismo klasikoa, zuhur hitza, ez? Igual gehiago dago ziri hitza, eta galderak, eta poemen eskeleto izateko idatzen dituenak, orduan, horregatik dira apurkinak, eta ez dira aforismoak, ez? Hor, aldea egiten dut. Eta esango nuke asko gehienak direla kuadernotan bildutakoak, baina hoize, burura etortzen zaizkizunak apunteak inolako liburu pretensiorik gabekoak. Zerrendak, aipuak, denetarik. Jolasak, esan duguna. Ez, kaier bat ez, edo eguneroko bat daukazunen olakoak. Gero WhatsAppeko nire buruari bidalitako asko eta asko daude, eta gero behin ja ikusten duzunean, igual hemen txirikordatu daiteke zerbait, eta hor ja burua hasten da modo aforismo. Eta orduan dena da aforismo, eta orduan oso adiktiboa da. Bai, eta esango nuke hasieran segurazki jolas bat izan dana zeure buruarekin, eta hau idatzi eta honek gorde, da momentu baten ikusten duzunean pilatuta daukazula zeo zer, da liburu baten kaleratu alda, pentsa, oiane. Nola ordenatu, 6 atal ditu, esan duguna, definizio bat, gero azkenien esker batzuk bebai, eta orrazkeran lagungarri izan dienak, nola orrazten da honelako liburu bat galdetu behar dizu dalako bebai, baina zelan ordenatzen dau, oso zaila. Zer utzi kanpuen zer sartu, azken orduko zeo zer sartu alda? Niretzako liburu honen erronka eta aforismo liburuak sortzearen erronka hori da. Ze aforismo batzuk sortitzakezu honak erreixa da, baina liburu baten forman sartzea, ekidin behar duzu errepikapena. Ze asko sortzen zaizkizu, nolabait, obsesio bat, dakoazun obsesio batekin, orduan nahiko antzekoak dira, hor aukeratu behar duzu, hobekien funtzionatzen duena. Gaiak ere errepikatzen dira, egin behar duzu irakurlea ez dadin aspertu, ez? Heriotzari buruzko aforismoak, ez? Eta hor zerrenda, niretzat sortzeko eta antolatzeko sorosoa da, baina irakurlearentzat astune egin daiteke. Eta egin nuena izan zen, kuaderno guztiak hartu, transkribatu, pilo bat dituen, hemen, baina askoz gehiago antolatu, ez? Gaika, maitasunari buruzko harremanak, edo heriotza aipatu duguna filosofia, literatura. Literaturari buruz asko hitz egitea gustatzen zaigu normalean idazlei. Igual besteek ez dute hainbeste maite, baina hala da. Eta orduan, behin hori guztia zeratuta batuta nuela, egin nuen liburuan amaieran aipatzen den aholku hori. Inprimatu nituen, moztu nituen, zapata kutxa batean sartu nituen, astindu nuen, eta etxeko saleia garbitu, eta orduan hasi nintzen ateratzen, eta justo espazioatik 5 zutabe zeuden, eta orduan hor joan nintzen antolatzen. Eta horixe, zuk esatu zuna, daude batzuk humorezkoak, beste batzuk seriagoak, daude batzuk klasikoak, beste orduan hor izan da konbinaketa bilatzea. Gai berarekin, gai ezberdinetan sartzen dana, denboraren joana esate baterako. Denboraren joan asko dau. Denboraren joana heriotzarekin lotu alda, maitasunarekin lotu alda, gure buruarekin lotu alda. Gai bera izan da, zemat, ari mutur dituen. Transversala diren gai batzuk ere badaude, ez? Espazioari buruzko eta denborari buruzko, horiek nik uste dut kontinun bat direla. Eta, hor, filosofia nabaritzen da. Gustatu zait hau, nola osatu aforismo bilduma bat, eta esan duzuna, danak moztu zapataka jatan gorde urtietan zehar, eta gero ataratzen danien, eta bat lekuzkanpo dauenien edo zeu aldatu zaranien, ja ez dizu balio. Orduen, aforismo atera behar da. Arnastu behar du eta kanpora. Arnastu behar du, hori da, liburuan egin duguna. Gero igual gertatuko zait, mendiko 2 urtera berriz irakurri eta esan, nola sartu nuen hau, ez? Baina, bestela ez genuko idatziko eta igaitaratuko. Nola irakurri honelako liburu bat?
Nola gozatu honelako liburu batekin, esan dugu, eta gero hitz egingo dugu, eta ilustrazioak ditu, eta txuri asko eta esaten zube bai. Poesiak eta aforismoek eta txuria behar dute, espazio hori irakurtzen duguna, hausnartzeko. Badagoelako hemen guztu guztietarako. Bai, hori da. Eta hausnartzeko badaude batzuk, eta beste batzuk ez direla hausnartzekoa, dira txisteak. Lapurtu ditudanak hor sartzeko, ez? Eta aurkezpenean esan nuen, nik gomendio batzuk emate ditut. Lehenbizikoa, patxadaz irakurtzeko. Ez da liburu bat hasi eta amaitu behar dena, ez? Enpatxo horako arriskoa egon daiteko, orduan. Hartu, irakurri, utzi, gero arkatza edo azpimarratzeko kutxunenak eta baita ere eta oso politia izaten ari da jarraipena emateko edo beste bertsioa emateko. Bueno, bakoitzak ikustea. Hori da, azkenean bakoitzak egin dezala nahi duena. Ze egia da, nik aforismo liburuak hasi eta buka azkar batean egiten ditu dela, autoreari kasurik ez egitea. Neuk ere esango nuke, baina guztiarekin gertatzen zait, hemen badagoelako aforismo bat bai, zu zer zara postrie jaten duena tarrapaladan oso nadauelako edo pazientzia hori daukazu azkeneraino iristeko? Ez daukat pazientziarik. Azkar batean, eta hori gustatzen zait gustoko liburuekin, gustuko dudan gauzekin. Eta esan dut, baina lehen hau amaituko da, baina ezin dut ekidin, hor barruan dara bat. Azpimarratzeko ariketa egin dugu, eta gero azpimarratu hori bebai, momentu baten esaten zu bebai, zure buruarekin, lasai hartu liburu bet, orain urte asko azpimarratu zenuen, eta zer azpimarratu zenuen. Bai. Eta lasai hartu zeure burue, eta izan zinena pazientziaz. Bai, azpimarrena asko agertzen da, ez? Ze garrantzitsua den bizitzan, momentuak, lagunak azpimarratzea, eta oso politia da, idazle izan dena bueltatzea gaztetako idazkietara, edo liburu kutxunetako azpimarrak berriz irakurtzea. Eta orduan, esaten dena, ez? Gorrituko zaizkizu, masailak, irribarre bat ere bai, baina barka bere izan behar duzu zure buruarekin. Baina hori oso gauze garrantzitsu bai, konturatzie geu izan arren, ezberdinak garela. Erabat. Azkenien, iruditzen zaite izan dalako, ni ez naiz inoiz aldatuko esaten dugunien, segurazki ideian diei buruz, aldatu genezake iritzi edo ez, baina aldatzen goaz, eta asko da horretatik bebai, ez da? Bai. Ezkarana orain bebai, eta azkenien apurtxo bet, zelan doazen hiltzen gu izan ginen umie, gu izan ginen gaztie. Bai, eta hori da identidadearen, filosofian asko landu izan da, ez? Uste Teseoren itsasontzia, zuk entzen baldin badiozu itsasontziari egur bat, eta gero beste bat, eta gero beste bat, eta gero beste bat, eta ez? Amaieran izango duzuna ez da hasierakoa, baina Teseoren itsasontzia jarraitzen du izaten, eta gurekin berdina da. Gu aldatzen goaz, gure esperientzia, gure pensamenduak, gure fisikoki ere bai, gure zelula dena aldatzen goaz, baina ilaski zara, oianen naiz, baina zer da naiz hori, ez? Eta bai, saiatu izan naiz, trabeska, filosofiako gai hau, ez dira filosofiakoak, azkenean dira bizitzako, ez? Guztiok pensatu izan ditugunak, edo hor, hoize, saiatu topikotik urruntzen, askotan gertatzen da, ideia handiak ere, hainbestetan esan dira, zaila dela horri buruz esatea. Orduan, bintzat, nahia edo saiatu izan naiz hortik aldentzen, eta, ezakit, originala edo ingeniotik egiten. Ibermin Gareli frantziarraren Anrepan Iber, otordua neguan. Liburu txikia eta aldi berean oso handia eta idazlea ere ikaragarri interesgarria iruditzen zait, oraindik orain hilda eta ez hori bakarrik aurreko bat ere argazkilarien esate baterako oso liburu gomendagarria iruditzen zait, honek ere beti txikiari erreparatzen diolako oso gauza larriak eta erakusteko orduan. Gaur egun, rollokoetan egoera eta giro narratibo ezberdinak jorratzeko aukera asko daude, baina abenturak izaten dira normalean, gehien agertzen diren giroetako bat, eta horregatik Odiseo, Odisearen protagonista esango nuke, bera izan baizen, aintzinako lehen abentura handi horren protagonista.
Kristalesko giltza aukeratuet, Dashiell Hammetten liburuetako bat, izan zitekeen beste edozein liburu, Maltako beratza edo Uztagorria. Baina, nik uste liburu honek badaukala bestelako berezitasun bat, batez ere euskal irakurle dagokionez, izan ere liburu hau izan zen Igela Argitaletxearen Sail Beltzaren azkeneko liburua. Eta tira, bertan topa dezakegu, jailbor edo mintzat, detektibe eta nolabai gangster eta novela beltzaren azpian dagoen beste azpi genero bat, lehen esan bezala hardboil edo denalako hori. Eta gustoko dut horlako violentzia pixka bat, sarkasmo pixka bat, eta dialogotan ironia eta bisitasuna duten olako lanak. Ned Beaumont eskaileretan gora joan zen azal berdeska pikardatuko purumea piztuz. Bigarren solairuko tranpalean, gobernadorearen erretratuaren parean, eraikinaren fatxaradantz bihurtu zen, eta kaskas jo zuen korridorea isten zuen aritzezko atezabala. Eta liburu azalean argazki kamara hau, Andrea, harrapatzeko momentua, unea. Bai, Oianek askotan fokoa jartzen du gauza txikitan edo mikro hori esaten zenuten lehen. Eta askotan ere marraztean edo argazkiak ateratzean horrela ibiltzen gara. Zenbat jazten duen honelako liburu bet? Ilustrazio Baiet. Ederrakaz datorren nien. Bai. Nik Andreak egiten duen gauza oro, maite dut izugarri. Eta aurreko liburua irakurrita gero egin zituen ilustrazio batzuk, eta orain gontan esan nion. Etor zaitez lehenago, ikusi prozesua eta elkarrekin sortuko dugu. Eta oso eskertua nago. Nola egiten da lan hau, Andrea? Oianek bere prozesura pausu ematea utzi dit, eta elkarrekin, ez dakit, testigo bezala egon naiz hor ikusten, nola testuak txukuntzen zituen, nola batzuk hautatzen, beste batzuk kentzen, eta orduan irakurtzen nuen bitartean, hortxe bile naiz. Hautaketa pertsonala da? Zeuk nahi izan duzuna? Hasieran beste ideia bat zen, ezta? Beste egitura bat zuen liburuak, eta orduan kapituloka egiten genuen, baina gero hori aldatu zenez, ia pertsonalki aukeratu nituen, eta orduan nirentzat Oianek beti kriston libertatea ematen dit eta nahi dudana egiten dut. Gero, egunerokotik esaten gabiltzena, baina marrazkiek batzutan, ilustrazioek, ulertu dugunaren beste alde bat erakusten digute, bai? Hor badau jolas bikoitz hori, izarri eskorrak pospolo kutxa horretan sartuta esate baterako, eta marrazki barik, ilustrazio barik irakurrita, bestelako ideia bata, ilustrazioak bestelako jolas bat proposatzen digu. Batzutan saiatzen naiz oso literala ez izaten, eta agian nik ulertu dudana marrazkiaren bitartez hor ipintzen. Agian irakurlea ere nolabait bideratzen, ez dakit. Oso politxa izan da, prozesuan elkarri lagundu diogu ez, eta gustatzen zait hau ez, eta elkarri laguntzen, eta ni egon naiz fase batean kendu, eta Andreak ilustrazio batzuk sortuak zituen. Eta orduan politxa izan da, ez adibidez, mamuaren ilustrazioa, hor zen aforismoak kendu nahi nuena, eta ez nuen kendu ze ilustrazioak ematen zion, ilustrazioa bideramar egiten zuen. Eta hori oso politxa izan da. Eta gainera elkarrekin behin baino gehiagotan egin dugu lan, eta konfiantza hori dago, esateko hau bai, hau ez. Begiak arrainduta ikusten ditugu hemen bai, bestelako ideia bat ematen diolako, iz joku bat izango litzateke bai, aforismori, esan duguna lehen, Oian, alegin hori umoretik heltzeko egunerokotasunetik, hitz jokoekin, horrek sortzen lan, autozko bat erakusten duelako, eta helburu hori izango zen bai liburuaren. Oso tradizio serio eta profundo, eta ez, hortatik datoz, eta bai konturatzen nintzen, umoretik asko sortzen nintzela, egon zen momentu batean autozensura handia egin nion adire buruari, hau igual, umore gehiegi, ez dakiz zer, eta hor, oreka bilatu behar zen, umore erreza, umore finagoaren artean, eta hor bai nahi nuen, hemen umore egongo da. Eta batzutan fina, eta beste batzutan bat ere fina. Genero ezinezkoa da,
aforismoena, momentu baten, idazlea lapurra dela, esaten digu, idazleak inguruko guztia hartzen duela berarentzat, genero zinezkoa? Bai, ze esan dugu jakinduriarekin lotuta dago, eta jakintxoa dira, ja jende edadetua, ni ez nizena oraindik. Baina gazteak dira ausartak hori egiteko, orduan bion artean geratzen da eta genero ezinezko hortan mugitzen gara eta eroso, ez? Askotan muga aldeko izate horrek ematen duelako askatasun bat sortzeko. Ausardia behar da sortzeko? Bai, baina Oianerekin adibidez oso erraza da. Beti egia, ze beti kriston entusiasmoarekin jasotzen du dena eta energia handirekin egiten du. Eta orduan hori ere kontagiatzen da nolabait. Bai, ni berak egiten duena, beste artetan egiten dena iruditzen zait, abeslari bat, zen bidea, ilustrazio, ze polita, eta beti txundituta nagoenez, oso erresa izan da. Jose Manuel Odriozola altzotar bada, Donostian bizi den altzotarra, gaztetatik ona etorri nintzelako, eta nire interesak edo nire zeak esan dezagun nire lanak soziolinguistikan eta nazionalismoan mugitu direla azken urte hauetan, eta horiek ditu dela nire jakin minak, alegia hizkuntza, nazioa eta soziolinguistika esan dezagun. Bai, arantzazua da, zentzu jakin batean, alderdi onak dituelako eta alderdi txarra dituelako. Orduan nazionalista baldin bazera, erne bili behar duzu, ze nazionalismoa hautatu behar duzun. Izan ere, nazionalismoa, ez dago nazionalismorik, ez dago nazionalismoa, dago nazionalismoak daude. Eta orduan, nazionalismo egin artean aukeratu behar duzu, zeinek zer defenditzen duen. Eta alderdi hortatik, nazionalismoen alderdi honak niretzat behintzen nazio zapalduetan ikusten ditut. Nazio zapaldu egin hizkuntzak eta kulturak eta identitateak babesteko praktika politiko izango litzateke eta nazionalismo txarra, bain zuzen ere nazionalismo espansiboa izango litzateke, nazionalismo oldarkorra eta zuzen ere gerren iturrian dauen nazionalismo hori, eta baita ere munduan gozea eragiten duen nazionalismoa badago, batez ere nazionalismo aberatzen nazionalismoa. Nire liburua irakurtzen den lehen irakurlea Marisabel da, nire bikotea da, bera delakoa zuzen ere zuzentzailea, eta beraz berari zor diot lehen irakurketa hori. Hilberria dugu, Jose Axurmendi da, hori egia da, baditu dela beste batzuk eta txilartiki ere horre egongo litzateke, baina batez ere Axurmendik inspiratzen hau. Ez filosofiaren aldetik, nik filosofia ez daukat zer esan handirik, baina Axurmendik oso sakon azertu du nazio historikoa batez ere, berek esaten du bezala nazio naturala, eta orduan nola barkatu, Euskaldunen arazoa batez ere hizkuntza arazoa dugun, herri gisa, nazio gisa dugun arazore hilarriena, orduan Axurmendi dut erreferentea, berak hain zuzen ere gai hori beste inork baino sakonkiago eta hobeto landu duelako. Axurmendi aipatu gara dagoat berriro, zeren eta Axurmendiri buruzko lan bat egiten ere naiz, nire kasuan soziolinguistikatik begiratuta, ez filosofiatik begiratuta, baizik eta berak nazioa eta hizkuntzari buruz egin dituen gogoeta ditut ikasgai edo jakin min, eta orduan horren inguruan lan bat egiten ari naiz, eta orduan berak gai horretan idatzi dituen liburua ditut egun hauetan irakurgai, eta behar badak kasu egun hauetan ari naiz 71an uste dut argitaratu zuen liburu batekin. Hizkuntza, etnia eta marxismoa dela uste dut, egun hauetan irakurtzen ari naizen liburua. Berriro Axurmendia aipatuko nuke, niretzat zuzen ere eredugarri izan delako zentzu guztitan, ez bakarrik intelektual gisa, ez bakarrik euskaltzalek gisa, ez bakarrik filosofo gisa baizik eta gero bere apaltasuna ere zekien eta jakindure guzti hori utzi dugu, eta datak guztiz ere gizon apaltzat edukitut beti eta esan dezagun eredugarritzat dakoa dela. Askatasuna aipatu zu, existitzen da? Sortzerako
momentuen autozentzura besan zulako. Badakizun bestaldien baten bat dauela, zeuretzat da, nola eragiten du horrek, zer da zoriontasuna lortzen dugunien, benetan nahi dune egiten dunien, zelan kudeatzen zuien? Hori, sortze lanien. Zeuen buruarentzat, bestientzat, jolastu? Nik neure buruarentzat idazten dut. Nik ez dakit. Zenbateraino sinistu hori. Eta, karo, 3. liburua da, ja konstientago zara irakurriko zaituztela. Eta hori nahi nuen ere bai. Ze askotan poesia, poesia zaleak direnak irakurtzen dute. Eta nahi nuen liburu hau ez. Poesiara gerturatzeko gonbita izatea, baina euskaltegitan irakur dezaten, institutuetan, irakurleak galtzen ari gara, amu bat gurekin... Denbora barik dauenak hartu eta hori da, gurekin geratu bezala. dadin eta gustora sentitu dadin, eta eskutik helduta eta ilustrazioa ditu, esaten. Motza da, ilustrazioak ditu, liburu perfektua. Andrea, askatasun hori sortzerako momentuen? Kasu honetan igual pentsa nezaken enkargu bat dela, beranetzat egiten duala, baina ez da horrela izan da talde lana bezala. Eta orduan, sentitu dut ere bat. Eta lagun artean azken aldian gauzak egitea askoz gehiago disfrutatzen da. Nola erabakitzen zu, ilustratzaile izatie, kanpoetik eta ibilita bazauz bebai, eta ikasketape kanpuen, eta gero gonaldiak kanpuen, eta eskatzen duelako alegin berezi hori, apustu hori, inteligentzia artifiziala badago liburuan, eta ze kompetentzia daukazuen guztiok orain? Egin ditudan beste gauza batzuekin, agian esfortzu gehiago eskatzen zuten, grabatu egiten nun, eta horretarako adibidez kriston tailerra behar duzu, tokia, materiala non bildu, eta bar. Baina ze derra grabatu egitea? Bai, oso. Ze derra? Eta faltango da. Baina ilustrazioak duena edo marrazketak duena da oso automatikoa dela. Oso edozein momentutan egin dezaket, eta azken aldian irakasle lanetan nabil ere bai, eta orduan hori materialekin harremana ez galtzeko oso modu erraza da. Eta batzutan aitzakia behar da, eta kasu honetan apurkinak izan dira. Eta bitarte horiek topatu? Bitarte barik, ez da sortzelanik. Bizitzalde batetik du, Dana da, bizitza, baina gure denporak esaten gabiltzena eta gure egunerokue alde batetik, eta gero sortze lanari eskaintzen zehazkion zirrikituak, ze leku hartzen du sortze lanak, oian eguneroko horretan, eta Andrea zure egunerokoen? Oso zaila, eta asko hitz egiten da, azkenean hemen ordu asko daude, eta ordu estrak dira, ez daudenak inon jasoak, eta alegin handia, bazuk esaten duzuna Tetrisa egin, baina benetan hau da gustuz egiten dugu, irakasle bere bai, oso gustoko dut. Baina zaila da, biak batera edukitzea, sorteduna gara zentzu hortan, ze justo biok egin dugu lanean baimenak eskatu eta ontara dedikatu, baina egia da mundu guztiak ezin duela. Eta gero baita ere oso politia da, bitarte hauek eta aitzakia direla lagunekin egoteko. Bai. Hori, exigitzen duten nola baiteko esfortzua, baina egiten duzunean, oso gozagarria da. Bai, oso. Tomasek, eleberri beltz bat idazteko beka baten lehen partea jaso du, eta falta dena amaitzean emango zaio. Kantu bat literaturari, idazketari eta laguntasunari. Txilikuk bere geografia hurbilera eta memoria intimora jo du oraingoan liburu pertsonal bezain unibertsal honekin, oroimenaren eta fikzioaren arteko jokoan. Galdera bat etxeko txikienei eskainia. Zer egingo zenuke txoritxo batek sekretu bat esango balizu? Miki Naranja poeta gogoan izan duela ondu du egileak liburutxoa. Ongi begiratuz gero, mundua aforismoz beteta dago. Liburu hau aforismoz beteta dago. Baina natura, eskolak, egunkariak, lagunen hizketak, mingainak aforismoz beteta daude. Eta aforismoa munduz beteta dago, liburuz beteta dago, naturaz, eskolaz, egunkariz, lagunen hizketaz, mingainez,